Irrimola liburuagatik ilustrazioko Euskadi Literatura Saria irabazi du Maite Mutuberria Eltzaburuarrak. Egunon Maite, zorionak. Egunon, eskerrik asko. Bueno, nola hartu duzu saria? Pozez gainezka ezin dut besterik esan, oso pozik eta ezakit, lasaitasunarekin baita ere eta ospatzeko gogoarekin. Eta beste bultzada bat, ezta? Zure bide luze horretan? Bai, 10 urte egin dituta urten ilustrazioan ofizialki, eta batzutan nolakoak behar dira bultzada bat bidean jarraitzeko, ez da askotan bide erraza izan eta ez da izango ere, eta orduan bultzada izango da sari hau, seguro. Haizu, Irrimola zergatik izenburu hori, liburuak? Ikaselkarrek proposatu zidan pozaren inguruko liburu bat egitea, eta esan zidan, zergatik ez liburu borobil bat. Poza borobila da, ez da? Eta, bueno, nik berehala etorri zitzaidan izenburua, pentsatu nuen. Irrimola, irria eragiten duen zirimola. Ikusten manuen liburua bueltaka edo zirimolaka edo zurrunbilo baten antzera irakurriko genuela. Eta horregatik, etorri zen Irrimola. Dena den, Maite, liburuak beti dira karratuak, ez da? Bai, eta ikasi dut zergatik asko zerrazagoa da. Liburua irakurtzea karratua bada, produzitzea ere errazagoa da, eta gero hemen mahai gainean jartzea ere errazagoa da karratua. Kostatu zaigu. Baina, azkenean liburuak baditu milaka urte, eta zerbaitengatik izan da prozesu luze bat, eta iritsi da objektu karratua izatera, arrazoi askorengatik. Baina, batzutan aukera buelta bat emateko horri, eta formatua berarekin ere jolasteko, kasu honetan hori. Kostatuko zitzaizun, ez da? Liburu borobila egitea? Bai, azkenean, konposizioa eta diseinua asko pentsatu behar izan nuen, zen azkenean liburua guztiz irikitzen da eta borobila jartzen da, baina azkenean erdiko espazio hori ez duen galdu nahi. Orduan ongi pentsatu behar izan nuen, non joango zen testua, ongi irakurtzeko, nola kokatu pertsonaiak, eta jo nuen erdi aroko hainbat ilustrazioetara, edo zodiakoko iruditerietara, eta horiek guztiak borobilak dira, eta orduan hor jaso nuen inspirazioa eta zerbait gehiago ere bai. Eta kobazuloetan garai batean ere horrelakoak eginen zituzten, ez da? Zuretzat inspirazioa eta esperimentazioa eta irakurlearentzat ere, hala nahi duzu, pentsatzen dut. Bai, oso pentsatuta dago liburua, asko pentsatu nuen irakurleengan, eta irakurleak behar zuten izan oso txikiak, ez? Oraindik batzuk irakurtzen ez dakitenean, edo gurasoekin irakurtzeko liburu bat, eta orduan nahi nuen, ez poza hitz egin zen, nik ez dakiz ze esango dudan pozari buruz, baizik eta poza irudikatu edo egora desberdinak irudikatu, eta baita ere irakurleak ongi pasatzea eta jolastea eta esperimentatzea. Liburuaren azalean ikusten duguna hortzadarra. Bai, azkenean irrimola edo zirimola, irria eragiten duen zirimola hori da, liburuaren protagonista, ez? Eguraldiarekin oso lotuta dago liburua, eta orduan ikusi nuen, borobila izterakoan, liburua izterakoan, genuela borobilerdi bat, hau da hortzadarra. Eta hortzarra da pozaren ere simboloa, ez? Gainera ginuen pandemia garaian, eta orduan ikusten genituen hortzadarrak non nahi, eta iruditu zitzaidan, zentzua zeukala, eta gainera hortzadarraren 8 kolore horiek agertzen dira ere barruan horriz horri. Haizu, eta azken batean, aurren irakurketa grina piztea izan daiteke honen atzean dagoena, ez da? Nik nahi dudana da aurrek liburuak maitatzea. Batzutan ez da erraza, baina nik uste dut nahi dugunean ume txikiek irakurtzea zerbait ikasteko, batzutan lortzen dugu umeek liburuak gorrotatzea, ez? Orduan, nik gehiegi pentsatu gabe edo nahi dudana da istorio sinpleak baina divertigarriak sortu, umea erakarri eta hori, joan daitezela liburuetara pozik, edo hartu ditzatela pozik liburuak eta ez behartuta, ez? Haizu, liburu honetan protagonistak zein dira edo protagonista asko daude edo ari nagusi bati jarraitzen diote, nola egituratu duzu?
Badira 8 neskamotiko oso txiki ateratzen direla jolastera. Eta iragartzen dute hasieratik irrimola datorrela. Irakurleak ez daki agian oso ongi zer den irrimola, baina ume horiek daude zain. Eta orduan, irrimola hori etorri baino lehen, etortzen da eguzkia, gero etortzen da odeia, gero etortzen da tximista, eta ikusten dugu nola eguraldi aldaketa bakoitzak eragiten dion ezberdin neskamotiko bakoitzari. Bat pozik dago eguzkiarekin, baina beste batek agian gorrotu du eguzkia, eta hori ikusten dugu 8 umeetan. Bueno, guk maite dugu orain euria eta tximistak eta odeiak, ez da? Hori ere gertatzen ari da, aldaketa klimatiko honekin, benetan, zoriontsu egiten gaitu aldaketa honek. Hori da, orain poztu egiten gara, euria egiten duenean. Oso ongi, haizu, eroso sentitzen zara aurrentzat egiten duzun lan eremu honetan, ilustrazio horiek eta zure konfort eremua da? Bueno, egin izan ditut helduentzako lanak eta oso gustora egiten ditut baita ere. Asko maite dut aur literatura, eta geroz eta gehiago disfrutatzen du gainera irakurle bezala. Eta bai uste dut aur literaturak daukala zerbait, oso berezia dena, eta ez dakit askeagoa dena, agian ez egiten den aur literatura guztia, baina klasikoak hain dira divertigarriak, eta hain niri lotzen nauten iraurtzaroarekin, eta gero ere bai ikusten ditut ume txikiak nola irikitzen dituzte begiak edozein istoriorekin, eta guzti horrek izugarri erakartzen nau. Gero lan egiteko orduan ez dakit ere oso ongi bereizten zer den aurrentzat marraztea edo helduentzat marraztea, baina bai saiatzen naiz pixka bat hurbiltzen jarrera horri, umeek munduan egoteko daukaten jarrera horretara hurbiltzen saiatzen naiz. Bueno, atzera begira jarrita eta zuk kontatu duzunaren arabera nola gogoratzen duzu zure haurtzaroa marrazten etengabe. Bai, lau aizpa gara eta nik beti negoen marrazten. Egia da, hori herri txiki batekoa garela, gian ez genituen liburutegi asko, ez da bat ere herrian, baino historio zinguratuta bizi ginen eta bai gogoratzen dut beti gaudela edo historioak asmatzen, edo antzerkiak egiten, edo helduen historioak entzuten, eta bueno, niretzat haurtzaroa ere hori izan zen. Marrazkiak, zirriborroak, ez da? Dena delakoa. Bai, hori da, beti negoen, beti ezakit, baina oso gustoko nuen marraztea, eta gero pentsatu nuen hori egiten jarraitu alnuela, eta jarraitu nuen. Dena den, gaztetxo horiek edo aurro horiek, bai, marrazten dute, baina momentu jakin batean uzten diote marrazteari, ez da? Baina hori etzen gertatu zurekin, zergatik uste duzu aur horiek uzten diotela marrazteari? Bada, zalantza oso handi bat daukadana. Batzuk nik uste uzten diotela beste gogoko dituzten beste gauzak batzuk egiten dituztelako. Gero ere irakurri dut batzutan umek eskuratzen dutenean lenguaiaren tresna, idazteko tresna, batzuk nahiago izaten dutela hola adierazi, haien burua, hitzez eta ez marrazkiz. Eta gero ere bai badago niretzat gaizki ulertu bat, eta denek uste dugu zer den ongi marraztea eta gaizki marraztea. Txikiak direnean uzten diogu marrazten, jolas bat bezala ulertzen dugu marrazkia, baina behin adin batera iritsitakoan ulertzen dugu marrazkiak ja izan behar duela beste zerbait, ezin duela bakarrik jolasa izan behar duela, errepresentazio bikain bat errealitatearen, eta orduan jarraitzen dute agian hori hobekien egiten dutenak. Basarri hau horrela pintatu behar da, ez da? Marraztu behar da. Hori da. Eta telatua oso ongi, realista egin behar dela, ez da? Hori da, eta ez da hala, zeren gero nik honetan jarraitu dut, eta justo marrazkirik adierazkorrenak agian ez dira errealistenak. Haizu, errealismoa eta bestelakoak aipatzen ari garela. Zure lan egiteko estiloa zein da? Nola definituko zenuke? Zuke testu bat ikusi eta zein da prozesu hori, ez da? Zure pentsamenduan dagoena. Estiloarena ezin dut esan, baina nire prozesua da testu bat jasotzen dudanean irakurtzen dut, eta saiatzen naiz arrantzatzen edo testuaren azpian dagona, edo zer... azpian dagona. Eta hori egiteko pentsatu baino egiten dut marraztu. Esertzen naiz marraztera, testua behin askotan irakurri dudanean, eta marrazten dut, eta hortik
azaleratzen joaten dira, nik kontatu nahi ditudanak. Eta hor topatzen dut nik kontatuko dudan historia paralelo hori. Ez da agian testuak dioena zehatz-mehatz, baina bada horrekin jolasean dabilen beste istorio bat, edo dantzan dagoen beste istorio bat. Testua da, Enekok Leiotik begiratu zuen, ezta? Bat-batean, bersolaria bezala. Enekok Leiotik begiratu zuen. Saiatuko nintzake ez marrazten Eneko Leiotik begira hor bere horretan, baizik eta agian bere begiak ikusten, eta zer dagoen bere begietan, edo bere aurpegian, edo justo Leiotik dagona bakarrik, edo, saiatuko nintzake beste zerbait aurkitzen hor. Bueno, estiloari lotuta, esan duzu, ez duzula zertan aukeratu bat edo bestea, eta denaren teknikak, erabiltzen dituzun teknikak, horiek ere klase orotarikoak dira. Bai, ibilbidean joan naiz aldatzen. Egia esan azkeneko urteetan eskuz lan egiten dut, eta gero pasatzen dut ordenagailura, eta ordenagailuan edo muntatzen dut, edo kolorea ematen diot, edo dena delakoa. Baina bai, beti aldatu egiten dut. Proiektu bakoitzak eskatzen gauza bat. Azken aldian nabil guatxarekin edo temperekin, oso gustora, eta horretan trebatu nahian nabil, baino gero erabiltzen ditut baita ere arkatzak, edo tintak, edo akuarelak, ez dakit. Besteek idatzitako lanak ilustratzen dituzu. Hori da zure lanaren zatirik handienetako bat, ezta? Ulertzen dut. Denan, zuk ere tarteka idatzi izan duzu, eta agian idazten duzu oraindik ere, publikatu ez bada ere. Zein izan da zuk egindako lan hori idatzita eta publikatu dena, ilustratu duzuna, noski? Lehena izan zen Loia, hori zen, niretzat izan zen marrazteko liburu bat, baina gero prozesuan eskatu zizkidan hitzak, eta orduan jarri nituen hitzak ez nintzen idazle sentitu, baina egia da hor nire izena zegoela bakarrik liburu horretan, izan nuen laguntza, baina autoretza osoa nire izan zen. Eta gero irrimolan ere ikaselkarrek esan zian, zuk planteatu liburua eta ikusten badugu beharra, beste idazle batekin egingo duzu. Eta atera ziren hitzak baita ere, eta horrela uztea erabaki genuen. Bakarka lan egitea badauzka idazlekin lan egitea asko gustatzen zait, bakarka lan egitea daukan gauza ona da, proiektua pentsatzen duzula osotasunean. Eta aldi berean zoaz lantzen testua eta irudia. Eta orduan horrek nik uste dut gero irakurketa beste leku batera eramaten duela. Oso ongi komplementatzen dira testu eta irudia. Testua eta barrutik, ezta? Sortzen zenuela, pensatzen dut, ezta? Oso barnetik, testuaren zeresana edo zertaz idatzi zenuen zuk egindako lan horietan? Loia izan zen agindudan proiekturik pertsonalena, eta atera zen barrutik, baina gero izan zen prozesuan, sormen prozesu bat. Eta orduan nik uste idazle orok barrutik idazten duela, eta gero esperientzia guztiak barrutik ateatzen dira, eta gero saiatu nintzen zerbait literarioagoa edo egiten. Maite, arte ederrak ikasi zenituen ikusentzunezko komunikazioa, gero Madril aldera jo zenuen, ezta? Oso gerezpanago, batean eta bestean ibili zinen, publizitatearen munduan ere, ezta? Eta erabaki zenuen, hau ez da nirea, ezta? Madrilera lanera joan nintzen, geroan ilustrazio ikasi nuen ere, eta orduan hasi nintzen publizitate etxeetan eta lanean. Eta, ez zitzaidan berez publizitatearen lana gustatzen, ez prozesua lan egiteko moduak ere, eta, pixkanaka joan nintzen hori baztertzen, eta gehiago literaturaren munduan sartzen, eta oso gogoko dut hau. Eskuartean ze proiektu dituzu gaur egun? Banabil Brip Brap Bruf jaialdirako murala prestatzen. Nola esan duzu? Brip Brap Bruf. Jani Rodariren ipuin batean oinarrituta dagoen jaialdia, txantrean. Aurten muralanik egingo dut Miren Aseain eta Elire Urbeltzen laguntzarekin. Eta horretarako egon naiz Bernat Etxepare ikastetxean, umeekin eta tailerrak egiten, handik ideiak atera eta muralera eramateko. Aizu, esan dugu sarrerakoan, ez da? Ilustrazioko Euskadi literatura saria jaso duzula, dena den aurretik ere Euskadi saria
jasota zeneukan, edo nola da, Larraintzarko gure artista handi gau. Inigo Astizek Iñigo irabazi Astiz. zuen Euskadi saria, bai, Bai. baina nik hor ez nuen Euskadi saririk. Baina jaso. poemak eta polasak Bai. zu inguruan zen biltzen, Bai, ez? bueno, nik egin dituen ilustrazioak eta Hori da. oso pozik. Hori da, ba, Maite Mutu Berria, Eltzaburuarra, mil esker, eta nahi duzun arte agur. Eskerrik asko zuei. Agur. 1, 2, 3, 4. Metrópoli Forala, Euskal Herria irratian.